Errepidea edo bidegorria. Jokatu errespetuz eta arduraz. Ez utzi arrastorik, utzi aztarna. Hobetu dezagun Bilbo. Bilboko udala. Este Bilboko promozio bigarren ikurriñera gaurkoan ARS2 ligako traineruak lehiatuko dira hemen Bilboko Nerbioi Ibaizabal itsasadarrean. Azpimarragarria da ere gaur arratzaldean azete ligako traineruak ibiliko direla estropada zelai honetan berean, baina gaurkoan orain goizean ARS2 ligako traineruak ibiliko dira erlojupeko lanetan noski, beraz 8 ontzi kale bakar batean zehar. Hori bai, 4 luze eta 3 ziaboga egin beharko dituzte 8 traineru hauek. Traineruak minutu bateko aldearekin aterako dira, sailkapen orokorrean zehar, eta lehenengo itsasontzia, lehenengo trainerua Lutxana izango da, azken sailkatua delako, eta azken arteratzen, baina lehena sailkapen orokor horretan Castro da, beraz itsasontzi kantauriarra izango da azkena gaur ateratzen. 5 minutu eskaz, 11etan hasten da estropada, beraz dena prest hasteko. 5 minututxotan aterako da Lutxana eta estropada hasiko da. ¿Repartir regalos por el vecindario? No. Pisar las cacas de tu perro no da buena suerte. Recógelas y deposítalas en la papelera. Por respeto y responsabilidad, no dejes rastro, deja huella. Mejoremos Bilbao. Ayuntamiento de Bilbao.
Ondo etorriak berriz ere izan bezala Bilbora, hor ikusten dugu Guggenheim Museoa, eta 4 minutu baino gitziago irtera hori ikusteko lehenengo traineruak ikusteko ja Ibaizabal, Nerbioi Ibaizabal itxasadarrean zehar esan bezala, 8 traineruak kale bakar batetik aterako dira, Lutzan, Laredo, Mutriku, Busturialdea, Deusto, Portugalete, Camargo eta Castro hori izango da irtera ordena, sailkapenaren arabera, hau da, Lutzana sailkapen orokorrean azkenengoa da, ondoren Laredo, Mutriku eta horrela lehenengo postura arte, Castro dagoela hor lehenengo postuan. Gogoratu dezagun zer gertatu zen KE2 ligako azkenengo bandera honetan, Unebide banderan Mutriku ospatu zen, pasaden domekan, eta horrela dago momentuz sailkapena, azkenengo estropada horretan Mutrikun Camargo eraman zuen bandera, 6 segunduko errentarekin, ondoren Castro geratu zen, Portugalete, ondoren 4. Deusto, Busturialdea 5. geratu zen, Mutriku 8. 7. Laredo eta Lutzana, eta horrela dago hiru jardunaldi eta gero horrela dago sailkapen orokorra. Gaur 4. jardunaldia, hemen Bilbon, Deustu arrauntaldeak antolatutako bandera honetan, eta hori ikusten dugu ere gaurko eguraldia, nahiko eguzkitsua, haize gitzi, olatu gitzi gainera hemen itsasadarrean, eta hori ikusten dugu da lehenengo trainerua Lutzana 2 minutu ditu hor ziabogan edo boian jartzeko, hor ikusten ditugu teknikoak estatza hartzen, 2 minutu dituzte irtera emoteko, dana prest dago hemen ja Deuston, eta goratzen dugu orain itsasbera dagoela, hau da itsasoa beruntz doala, beraz lehenengo eta 3. luzeak izango dira, izan dezakegu komila tartean errazenak traineruentzako, ura beruntz doalako, eta 2. eta 4. izango dira, esan dezakegu, gogorrenak itsasoa haien kontra doalako. Dana prez, minutu bat baino gitxiago, estropada az dezan, ondoren Lutzan ikusten dugu da prestatuta, ondoren Laredo, eta ondoren Mutriku. Beraz, hor Lutzana ederra trainerua dana prest, da minutu bakar bat geratzen zaie Bizkaitxarrei, hor ikusten dugu dana prest, eguraldi ederra, 25 gradu ia goizeko 11etan, beraz gaur nahiko bero ematen du iragarrita dago gaurko, baina momentuz, orain goizeko 11ak direnean, nahiko temperatura egokia arraunean ibiltzeko. Orain Bilboko itsasadar honetan zehar hor ikusten dugu Lutzanako trainerua, prestatzen irtera egiteko. Hor ikusten dugu nola tentsatzen den estatxa, patroia prest, ederra trainerua prest, dena hasteko, segundutxo batzuk, 11ak direnean, 10 segundu bakarrik ateratzeko, adi, bandera gora, adi, eta... Bai, ordoa Lutzana gaurko lehenengo traineruan, lehenengo kronometroa hor, abian da ederra. Bai, ja Bilboko promozio 2. ikurrina honetan hor ikusten ditugu Lutzanakoak. Orain, Bilboko udaletxetik gitze gora bera ateratzen dira traineruak, eta Deustorantz esan dezakegu doazela, hor, hau da, udaletxetik beruntz esan dezakegu, eta hor ikusten ditugu Lutzanako arraunlariak, haien lehenengo metrotan, haien lehenengo minutu erdian, gitxinaka hor, eta ikusten ditugu arraunlariak, entrenatzailea Aitor Sautu patroilanetan dabilena, eta poparian Daniel Zidontxa eta Aimar Abajo, eta proban Gorka Martínez. Bitartean Laredo ateratzen, bai Laredo den Pejinukaren irteera hori ikusten dugu, 2. trainerua, haien entrenatzaile eta delegatuen oiuak atzetik, 2. trainerua abian da ere, hori ikusten dugu haien lehenengo metroak,
bai gitzinaka ateratzen ari dira, goratzen ditugu 8 traineduriz direzela, hor ditugu ja lehenengo metrotan, eta patroi lanetan Mikel Zarazua, entrenatzailea Oscar Prado, poparian ari dira Unai Prado eta Ibon Fernandez, eta proan Aimar Lerma. Goratzen dugu kaikuko arraunlari asko dago la pejinuka honetan, izan ere Laredon bigarren trainerua, kaikuren bigarren trainerua izan litzateke, eta bitartean bandera gora, epaien bandera gora, eta adi bai Mutriku hortara doa trainero Gipuzkoarra baita ere, abian da 3. trainerua, ia ja traineru erdiak dira lanetan, Mutriku doa baita ere, azkenengo estropada Mutrikun ospatu zen, hor Gipuzkoan, eta hor ikusten ditugu Mutrikuko arraunlariak patroi lanetan Ekaitz Itza, poparian Eritzegia eta Mikel Goenaga, eta proan Iñaki Iriondo, entrenatzailea Igoitz Eleze Garai, eta etzeko arraunlari nahikotxo dituzte Mutrikukoak. Eta bitartean, ondoren, orain Busturialde aterako da, epaiaren baiandera gora, eta adi bai Busturialdea, Artarri trainerua abian da ere, traineru Bizkaitxarra, bitartean hori ikusten ditugu, Lutxanako arraunlariak, ja 3 minutu dara matzate, estropadan zehar, eta hor doaz Bizkaitxarrak, bai hor doaz Lutxanako trainerua, eta bitartean Busturialdea, hor ikuste ditugu aukeratutako arraunlariak, patroi lanetan Jon Perez, poparian Iker Kortazar eta Kemen India, eta proan Ibai Arengo. Hor ikusten ditugu 13 aukeratuak, eta Deusto etzeko trainerua ordoa tomatera prest, epaiaren bandera gora, eta adi bai hortara doa tomatera gaurkoan etxekoa, ordoaz Bilbotarrak tomateraren B trainerua gogoratzen dugu, ordoa bitarten ikusten ditugu Lutxanako arraunlariak, ordoaz Nerbioi Ibaizabal itxasadarrean behera geratzen dugu, hau da lehenengo luzea, oraindik beste 3 geratzen dira, gitxiko gara bera 22-24 minutuko denborak daude iragarrita, hor doaz Lutxanako arraunlariak, laizter helduko dira lehenengo ziaboga horretara, ikusi ditugu hor heltzear dauzela, ikusi dugu Deuston egiten dutela lehenengo ziaboga, eta laizter ere hor ikusten dugu goiko pantailan jarriera pres, epaiaren bandera gora, 2, 1, eta ordoa jarriera, bitartean Lutxanak egin du jada hor ziaboga, eta badoa jarriera, urrengoa geratzen dira beste 2 traineru ateratzearen, jada Lutxana Barakaldoko trainerua hori ikusten dugu, laizte izango dugu lehenengo denborak, lehenengo ziabogako denborak, bai 5 minutu eta 3 segundu egin jarri dute hor erlojuan Lutxanako arraunlariek, hori ikusten dugu bitartean jarrilera, Portugaletekoak, hori ikusten ditu patroi lanetan Gerardo Ranero, entrenatzailea baita ere, Aritzer Laseka hor proan, eta Peio Azkoaga eta Peio Fernandez poparian, beraz, ordoa jarriera, Portugaleteko jarriera, eta Camargo prest ateratzeko, 2, 1, 0, bai Camargo, bigarren zailkatuak Mutrikuko bandera eraman zuten etzera, denboraldiko lehena, bitarten ikusten dugu pejinukak da, egin duela bere ziaboga,
beren lehenengo ziaboga, hor ikusten ditugu Laredokoak ziabogatik ateratzen, eta haien lehenengo metroak bigarren luzeko metroak egiten, eta oso gutxi, hor ikusten dugu Penijinuka, Kaikuko B11 hori, esan dezakegu, eta orain zenbat denbora Lutxana baino gehiago, 5 minutu 0-4 markatu dute Laredokoek, eta hor ikusten ditugu Camargoko arraunlariak, Jonathan Castanedo patroilanetan, David Pérez proan, Carlos Iriondo eta Guillermo Díaz Poparian, eta Adi Castro ateratzeko da. Hori ikusten ditugu Castrotarrak, lehenengo saikatuak saikapen orokorrean, bandera gora, 3, 2, 1, eta bai, abian dira traineru guztiak. Bitarten ikusten ditugu Mutriku arraun taldeko arraunlariak jada egin dutela ziaboga, eta Castrotarrak bitartean lehenengo metrotan, ordoaz lehenengo saikatuak, momentuz lehenengo ziabogan Lutxanak jarri du erlojuan denborarik oberena, 5 minutu 0-3, atzetik Laredo 5 minutu 0-4 segundu bat gehiago erabili dute Laredokoak, eta hori ikusten ditugu Castroko arraunlariak, Luismi Villar entrenatzailea eta Poparian ere Cristian Alegriarekin, Alex Mundelo patroilanetan eta Gerai San Martin proan. Hor genituen lehenengo ziabogako Castro ikusten dugunean izaten genituen, eta bai Adi Busturialdearekin, hor da biltzate, ja ziaboga eginda, doaz bigarren luze horren bila. Orain gogoratu bitzaz bera denez, bigarren eta laugarren luzeak izango dira gogorrenak haientzat, hala ere eguraldi ederra, orain arraunean ibiltzeko, hor doaz Busturialdeko arraulariak, bigarren luze horren bila, eta hori ikusten digu Busturialdean lehenengo zaikatua momentuz 4 minutu eta 56 segundurekin, atzetik Mutriku 5 minutu 0-1, eta ondoren Lutxana eta Laredo, momentuz Laredo azkenengo zaikatua. Hor ikusten ditugu Castrotarrak haien lehenengo metrotan, hor liderrak maiot zuria eta tomatera prest ziaboga hori egiteko, gaurko etzeko trainerua goratzen dugu, etxean da biltzatela gaur arraunean, gizon horiek, Adi, ordoaz, ziaboga polita egin dute tomaterakoak, pizka zabalik, baina etxean egiten dute arraun, beraz hori bai energia ederra ematen die, eta laizter izango ditugu Deustoko denborak hemendik, ea hobetu duten Busturialdeak jarritako 4 minutu eta 56 segunduak, edo atzetik dabiltzaten. Hori ikusten ditugu Lutxanako arraunlariak, ja zubitzuri pasatzen, beraz laizter izango dira bigarren ziaboga horretan. Ikusten ditugu autor zautuk entrenatutako trainerua, ordoaz, jarriera baita ere hor ziaboga egitera, lehenengo ziaboga, beraz bukatzen dabiltzate lehenengo luze hori Portugaletekoak, ordoaz, dena prest, adi ezer egiten duen Portugaletek ziaboga honetan, ziaboga ederra, bai oso itxatzita, horatzen dugu itxasoko, itxasadarreko ura beruntzen doala, itxasadarrean marea gora eta marea bera dagoelako, ez da erreka. Beraz, hori nabaritu egiten da, korronteak nabaritu egiten dira, eta normalean korronteak gogorrago daude hor alboetan. Hori ikusten ditugu denborak, egindako denborak, Deustu 4 minutu eta 57 beraz atzetik, eta hori ikusten dugu Lutxana ja, bigarren ziaboga hori egiten, Lanerditan, Adi Lutxana, bai barrura, hor proaren arrauna, eta bai, Lutxana ederra, hor trainerua, kanpora, proaren arrauna, 1, 2 eta arraunera, bigarren luze horren bila Lanerditan, estropa erdiara matxate Camargokoek ere ziaboga hori egin dute. Ikusten ditugu Deustoko arraunlariak, baita ere, Kerman Hurtador gaurko etxekoak, Poparian, Josu Hortu entrenatzailea, Ander
Beperet proan, eta Eder Baraia Zarra poparian Mikel Etxebarriarekin. Laizter izango ditugu denbora gehiago, goratzen dugu Lutzanak jade egin duela bigarren ziaboga hori ikusten ditugu Mutrikuko arraunlariak, eta Laizter Pejinukak egingo du bigarren ziaboga hori, beraz Lanerditara, adi, eta bai Laredo, eta Castroko arraunlariak baitare hor ziaboga eginda, beraz lehenengo ziaboga trainero guztiek egin dute lehenengo ziaboga, hor pizka bat zabalik, hor ditugu hor ikusten ditugu denbora guztiak, gitxi gora bera, 4:43 Laredorentzat, 10:45 egin du Lutzanak lehenengo ziaboga horretan, ea beste trainerok ze markatzen duten, ea orain Laredo haien aurretik dabilen ala ez. Hor ikusten ditugu Kastrotarrak goruntz egiten ja bigarren luze horretan, eta Mutriku lehenengo bigarren maniobrara heltzen, adi Mutriku, bai Mutriku, hor bandera hori libratzen eskuekin, adi Mutriku Gipuzkoarrek jada egin dute haien bigarren ziaboga hori, beraz gia da estropa erdia dara matzate, eta hor ditugu momentuz egindako denbora guztiak. Momentuz Castro lider lehenengo ziabogan, Mutriku bigarrenean, hori ikusten ditugu 4:49 Kastrotarrak, ondoren izango litzateke Camargo 4:53rekin, ordoa Pejinuka, eta Laizter Busturialdea izango dugu bigarren ziaboga hori egiten, adi Busturialdea, adi, ui! Oso estriborretik ia eginda, baina azkenengo segunduan libratu dute Busturialdeko arraunlariek, baina horri bili dira, oso ziaboga estua egin dute bizkaitarrek, baina azkenean ona izan da haien denbora, 10:30 egin dute, beraz momentuz lehenak, zailkapen horretan. Hor ikusten ditugu denbora guztiak 10:29 egin dute Mutrikuko arraunlariek, 10:45 Lutzana, eta 10:45 ere Laredo, hor beko postuetan oso estututa dago zailkapena, gaurko zailkapena, hor ikusten dugu Tomatera, etzeko trainerua, ea zenbateko denbora jartzen duen Lanerditan bigarren ziaboga honetan, adi bai Deusto, ziaboga ona, bere lekutik, ea probak arraun ateratzen du, ea denbora, Deustoko denbora, 10 segundu eta 10 minutu barkatu eta 29 segundu Deustoko denbora, beraz segundo bat gutxiago, momentuz lehenengo zaikatuak Bilbotarrak, hori ikusten dugu bitartean Lutzanako trainerua plano ederrori, aizeko plano ederrori, dronak emandako planoa, ikusten dugu ze politxa irudia goitik ikusita, arraulariak goitik ikusita, hori ikusten dugu Aitor Zautu patroilanetan, entrenatzailea ere bada, Lutzanako gizon horien entrenatzailea, Busturialdea bitartean haien hirugarren luzean. Luze terdi geratzen zaie gizon hauei, beraz Laizter amaituko dute estropa dau, bitartean eltxear dago jarrilera bigarren ziaboga horretara, Lutzan ikusten dugu momentuan, eta adi, bai! Jarrilera, ikusiko dugu Portugaletekoek ze denbora jartzen duten erlojuan, ordoaz, 10 minutu 32 segundu jarrileranentzat, beraz momentuz izango lideratezke hirugarren zailkatuak, lehenengo postuan etxeko trainerua, Deusto 10 minutu 29 segundurekin, atzetik Busturialdea 10 minutu 30 segundurekin, eta 10:32 segundurekin Portugalete hirugarren. Hor ikusten ditugu denbora guztiak, Lutzana ederra trainerua haren hirugarren ziabogara heltzen direnean,
bitartean Virgen del Carmen Camargoko trainerua hor lanerditan ikusten dugunean. Bai, Camargo, hor ikusten dugu, kantauritarren ziaboga, goratzen dugu mutrikuko azken estropada hori. Eta momentuz, 10 minutu eta 19 segundu Camargoko arraunlariek. Eta ja, momentuz Camargoko arraunlariak lehenengo zailkatuak, eta ja ditugu Lutzanako hirugarren ziaboga horren gizon hoien denbora, 16 minutu eta 23 segundu, ea azken minutu, azken luze horretan Laredoren aurretik geratzen diren, eta hor ikusten ditugu KAE Biko lehenengo zailkatuak, Ordoaz Castrotarrak, adi Castro... Bai, Castroren txat, momentuz lehenengo zailkatuak zailkapen orokorrean, ziaboga nahiko azkarra Castrotarrak egindakoa, eta ea Castroko denbora... 10 minutu eta 7 segundu Castrotarren txat, momentuz Camargori 12 segunduko errenta dituzte. Hori ikusten dugu baita Laredo jada egin duela haien hirugarren ziaboga. Beraz, lanerditan gogoratzen dugu oraintxe bertan Castrotarrak lehenengo zailkatuak 12 segunduko errentarekin. Lutzana bigarren 10 minutu eta 19 segundu. Eta hirugarren gaurko sorpresa izango liratezke Deustuko arraunlariak. Hori ikusten ditugu denbora guztiak. Ea zer gertatzen den, momentuz beko postuetan dana nahiko gertu dago, hor mutriku egiten haien bigarren ziaboga, momentuz Castrotarrak lehenengo, ea zer gertatzen den hirugarren ziaboga honetan. Tiempo de mutriku para la tercera ziaboga, 16 minutos y 7 segundos. Ja ditugu gizon hoien denbora, 16 minutu eta 7 segundu, bitartean Castro ikusten dugu, hori mutrikuk egindako denbora hirugarren ziabogan, Castrotarrak, hor patroia Alex Mondelo ikusten genuen lider, horren zailkapen liderraren maiotarekin, bitartean Busturialdea ziaboga egiteko prestatzen, hori ikusten ditugu lehenengo denborak, momentuz lehenengo zailkatuak denbora horretan badirudi Busturialdea izango direla, baina momentuz lehenengo mutriku, bigarren Laredo eta hirugarren Lutzana, momentuz ez dago sorpresarik zailkapenean, hirugarren ziaboga horren zailkapenean. Goratzen dugu, mutrikuk 16 minutu 7 segundu, 16 Laredo eta 16 Lutzana. Hori ikusten dugu, Busturialdeko trainerua. Momentuz esan bezala lehenengoak 15 minutu 56 segundurekin, Deustuko arraunlariek hobetu dezaken bigarren ziabogan hor lanerditan hirugarren zailkatuak ziren etxekoak, ea hobetzen duten Tomaterako arraunlariek, ala ez, hor ikusten ditugu. Ea zer egiten duten gizon hauek etxekoek azken metro horietan. Momentuz hori biliko dira Busturialdearekin. Eta badaukagu 15 minutu eta 52 segundu Deustonentzat momentuz lehenengo zailkatua hirugarren ziaboga horretan. Gogoratzen dugu lanerditan hirugarrenak zirela zailkapen orokorrean, beraz zer egiten duten etxekoek, eta jada ikusten dugu Ederra trainerua, Lutzanako trainerua azkenengo minutu horretan, azkenengo metrotan lehenak izan dira ateratzen, erlojupeko Bilboko promozio bigarren ikurriña honetan. Beraz lehenengoak izango dira heltzen, bitartean Portugal eta Jarrilera Ordoa hirugarren ziaboga hori egitera, momentuz Deustuko denbora nahiko hurbil izango dute, ea Portugaletekoek hobetzen duten. Momentuz Jarrilera Deusturen atzean, 15 minutu eta 52 segundu.
Beraz, Deustu jarraitzen du hor lehenengo zailkatu bezala, 15 minuto eta 52 segundurekin, ea hurrengo bi traineruek, Camargo eta Castrok denbora hori hobetzen duten, baina momentuz Tomatera, etxeko trainerua, liderra da, hori ikusten ditugu Virgen del Carmen trainerua, Camargoko trainerua, Portugalitetik oso gertu, beraz, imaginatzen dugu aurretik jarriko direla, baina oraindik denbora izan gabe, ez dakigu, baina Camargo ikusten dugu hor, jada egin duela zeaboga hori, nahiko zabalatera da Camargo, ea Camargoren denbora. Eta 15 minutu eta 36 segundo, beraz nahiko errenta polita dute Camargokoek, eta azkenengo paladak gizon hauentzako Lutxanako traineruarentzako bitartean Castro hirugarren zeaboga egiten, eta adi Lutxanarentzat, bai Lutxana, ea zer egiten duten gizon hauek, Laredoren aurretik geratzen diren ala ez, baina momentuz hori da, ordoa Castro azkenengo ziaboga hori egitera, adi Castrotarren denborara, Camargoren aurretik geratzen diren ala ez. 15 minutu eta 22 segundo Castrorentzat, beraz momentuz lehena da Castro, lehena da Marinera, Castrotarrak hor liderraren maiota geratu nahi dute, izan nahi dute haientzat, eta hor ikusten dugu Laredoko Pejinuka azkenengo metrotan, gogoratzen dugu haien azken metroak direla, momentuz bigarren zailkatuak dira, ea Lutxanaren denbora hobetzen duten, hori biliko dira, ea Laredo, bai Laredo! Ea zer egin duten Laredoko arraunlariek, bitartean, hori ikusten dugu Lutxanaren denbora 22 minutu eta 8 segundu izan direla, momentuz denbora hori daukagu bakarrik. Earen momentuz 22 minutu eta 4 segundu Lutxanaren denbora, eta Laredona 22 minutu 00, eta hori ikusten dugu Mutrikuko hor trainerua, bai Mutriku! Ea ze denbora jarri duten Gipuzkoarrek erlojuan, baina momentuz hori ikusten dugu denbora horiek, momentuz Laredo Mutriku 21 minutu eta 52 segundu, Mutrikuko mutilentzat, beraz lehenak dira momentuz, hor 18 segunduko errentarekin Laredorekin, Gipuzkoarrak lehenak momentuz, ea zer gertatzen den, hor zailkapenean momentuz Mutriku, Laredo eta Lutxana, hor mantentzen da zailkapena, hor Busturialdea ikusten dugu, itxatxita, hor korrontea bilatzen, korrontea ekiditen, eta bai Busturialdearentzat! Ea orain egindako denbora, eta Laister helduko da etxeko trainerua, Laister helduko dira Deustuko arrauliek. 21 minutu eta 32 segundu Busturialdeko traineruarentzat, beraz lehenengo zailkatuak ere, hori ikusten ditugu Portugaleteko arraulariak, eta Laister helduko da etxeko trainerua, Tomatera. Laister izango da Eltxear, hor Portugaleteko jarrilera ikusten dugun bitartean, jada etxeko arraunlariak hor ikusten ditugu azken metrotan, momentuz hirugarren ziabogan, hirugarren zailkatuak ziren, ea denbora hori mantendu duten edo betu duten, adi, bai Deusto! Ea Tomateraren denbora hor, arraunlariak ler eginda ikusten ditugu, etxeko estropadan denbora ona. Ea Deustoren denbora 21 minutu eta 23 segundu etxeko entzat, beraz 9 segundoko errenta Busturialdearekin, gogoratzen dugu ez direla denbora ofizialak, baina denbora ofiziosoak dira. Hala ere, erreferentzia hartzeko,
nahiko baliogarriak izan daitezke. Hor ikusten ditugu eltzar dauden azkenengo 3 traineru horiek, Portugaleteko Jarrilera, Camargoko Virgen del Carmen eta Castroko Marinera, hori ikusten ditugu azkenengo 3 ontzi horiek haien azken metrotan. Ea hauen 3 bitartean egongo den bandera, gogoratzen dugu Portugalete Deusturen atzetik zegoela azkenengo 3. ziaboga horretan. Ea Portugaleteko Jarrilera ze denbora egiten duen, ea Deusturen atzetik geratzen den, bai Jarrilerantzat. Ea segiten duten, ea denbora, 29 minutu eta 29 segundo. Beraz, bai, momentuz Deusto lehenengo zaikatua da, 21 minutu 23 segundurekin. Eta hori ikusten ditugu, Camargoko arraunlariak, Virgen del Carmen trainerua, ea Camargoren denbora, adi, bai Camargo! Ea, ze denbora, Portugaletetik oso gertu etorri dira, beraz, lehenengo zailkatuak jarriko direla badirudi, ea ze denbora jartzen duten Camargokoek hor erlojuan, baina hor ikusten ditugu kastrotarrak momentuz lehenengo zailkatuak, zailkapen orokorrean, ea kastrotarrak Camargoren denbora hobetzen duten azkenengo metrotan, momentuz Camargoren denborarik ez, ea egiten duten kastrotarrek, ea egiten duten 21 minutu Camargorentzat, eta bai Castro! Badirudi kastrotarrek hobetu dutela, bandera Castrora doala. Ea denbora dugunean, ea Castroren denbora, 20 minutu, 59 segundu, beraz bandera badirudi Castrora joango dela, berriz ere Castrora doa bandera. Hirugarrena kae bi liga honetan, parkatu, 20 minutu eta 39 segundu. Txarto entzun dut hor ditugu denborak, momentuz ez dira, gogoratzen dugu, ez dira denbora ofizialak, baina bai denbora ofiziosoak, laizter izango ditugu denbora behin betiko denborak parkatu, baina momentuz dena dirudi, kronoa oso txarto ez baldin badago, dena dirudi Kantabriara joango dela berriro ere bandera, baina oraingoan Castrotarren 3. bandera, eta berriro hor liderraren maiota jantzi nahi dute Castrotarrek, ez dute maiot hori utzi nahi, ez dute kendu nahi. Eta beraz, denbora ofizialak ditugunean, ea ze denbora ofizialak ditugun, laizter izango ditugu, epaileak ateratzen dituztenean, baina momentuz dena dirudi Castrora doa zela bandera. Hor ikusten dugu Guggenheim museoa, hau Bilboko promozio 2. estropada honetan, hor ikusten dugu Castrotarrak Alex Mondelo patroiaren zorionak haren arraunlariei, ura edaten arraunlariak, eta arraunlari horien postazuna noski berriro bandera irabazi dutelako, berriro lideraren maiota jantziko dutelako, eta beste puntu batzuk lortuko dituztela Camargorekin, beste puntu batzuk aldea handituko dute. Hor ikusten dugu Castroko trainerua. Momentuz gitzinaka ateratzen dira behin betiko denborak, baina denak ditugunean hor pantailan izango dira. Momentuz hor Bilboko paisai politxa. Hor goratzen dugu aurreko bandera Camargok eraman zuela, gaurkoa Castrok eramaten duela badirudi, eta bitartean traineru batzuk badoaz
bandera irabazi ez dutenez, badoaz beruntz, eta hor ikusten ditugu irabazleak haien banderaren bila doazela. Hor ikusten ditugu kastrotarrak haien 3. bandera irabazita. Pozik egon behar dira gizon horiek egindako lanarekin. Ia 20 segunduko errenta izan dute bigarren sailkatuarekin. Castrok eramaten du KE2ko, ARS2ko. Hor ikusten dugu Alex Monero patroia. Hor bandera astintzen irabazi dutelako 4. jardunaldia horien 3. bandera. Castrora doa baizera. Hor ikusten ditugu arraunlariak. Eta egin beharreko argazkiak egiten momentuz. Eta Leicester hor ikusten ditugu ja sailkapeneko denbora ofizialak. Castro 20 minutu 19 segundo, Camargo 21:00, 21:24 deusturentzat, 21:29 Portugaleterentzat, Busturialdea 21:12, 21:42 Mutrikurentzat, 22:00 Laredo eta 22:04 Lutxana. Beraz, ala da, Deusto etxeko estropadan sorpresa eman du. Eta hor dago sailkapen orokorra estropada honen astean. Eta hor Castroko arraunak gora. Aizera doa bandera hori, irabazleen irudi hori. Berriro egin dutelako, berriro lortu dutelako Castrotarrek. Ukabila gora, bandera hori haien zaletuei eizkeintzen. Eta hor ikusten ditugu txapelduren irudiak. Eta KE2 ligako sailkapen orokorra horrela geratzen da. Castro lehenengo, Camargo 2, Portugalete 3, Deusto puntualde hori rekortatzen, txikitzen, Busturialdea 5, 6 Mutrikul, Laredo 7 eta Lutxana azkenengo 4 punturekin, 4 jornada ospatu direnean. Hori da sailkapena, bukatutxat ematen dugu estropada hau, Castro berriro ere eramaten du bandera. Mila esker gurekin egotagatik eta hurrengora arte! ¿Repartir regalos por el vecindario? No. Pisar las cacas de tu perro no da buena suerte. Recógelas y deposítalas en la papelera. Por respeto y responsabilidad, no dejes rastro, deja huella. Mejoremos Bilbao, Ayuntamiento de Bilbao.